Bueltatuko gara purtxo bat, ja udaletzien, ginoko jarraitzen dozue, udaletzen apurka sartzen. Udaletzien egon zan parkatu, Juan Aranoa be bai. Juan Aranoa, bai. Juan Aranoa, bai. Eta momentu baten lortzen dozue alkatea izetea zuetako bat, ezta? Bai. Nori zen zan? Medikua, Pedro de la Cámara. Bai. Akortanaz, zelan, franquista traje entrenador zan, zelan, Pedro Mari. Azpirik. Luisi. Beste ekipagien artien traje de la Falange. Alkateari. Alkateari. Movimiento Nacional. Movimiento Nacional. Joder. Hori azken ordura arteik, Osea, hori gobernadore zibilai guju ginenien Franco izanien, guk hasi ginen derrigortzen eta planteamendun, eta horretarako Bergarako alkatien batzarretara jute ginen. Eta hauen proiektu bat, regimena apurtzie alanen, holan, haitzen duzu. Jarraitzen gobernadore zibilek eta historia guztiek jarraitzen, horret apurtzia etzan hain erresa, Ez que 75 hiltzen da Franco, baina Leoko hauteskundeak ez dira egiten 78 arte. Eta hor tarte badago 3 urtetako, Hiru urte, guk dimititu gendun, eta gez askinek mundu udaletxera. Baina zuek hasi zinetenien joeten Bergarako alkatien mugimenduko batzarretara nortzu joeten zinen Durangaldetik? Berriz bagarrik. Eta joeten zineten nortzu batzarretara, berrizko? Orumazagatani, Beste inun gehiago Durangaldien esan egon berrizko? Esan egon. Guk inbita gendu zen, eta eroginduen Lezamako alkatie, Herrigoitiko alkatie, Musika. Musika Herrigoitikoa. Herrigoitia musika. Herrigoitiko, hauen alkatien semie esan, hau Leopoldo. Natxitxun bizizana, ezak urtan abea, terremoto. Gipuzkoatik asko ostera, ezta? Gipuzkoatik asko, Zarautz, eta ziretik, bai, Arabatik, bai, Laudizokoek, bai. Apurtxo bat hori eskera bertzaleko jentien mugidutako zego zer zan edo? Bai, eta PNV-ko bai. PNV-koek eta eskera. PNV-ko bai. Garaikotxea ebehoen, Garaikotxea parte hartzean, batzarro horretan. Eta Imanol Murua, gero alkante izizena zarautzen, eta zera, El Coro, Jose Luis El Coro, Elgetako alkatie, jente pila bat, Osea, Gipuzkoatik jente pila bat. Eta eukien Maior Orejas telefono bidez, zuzenin egiten berba. Baina, gero, gauza batzuk eurreratu ziren, baina beti gero Jose Luis El Coro kartzela duen da... Zeintzu ziren mugimentoren errebindikazioek? Reivindikazioek? Hori? Ez, gehien be zera. Ekartie, demokrazia ekartie. Demokrazia ekartie eta entuzkunde egitea. Eta, klaro, gero horren artien, bori. Badakizu, Bizkaia eta Gipuzkoa, frankismoaren sasoian izan ziren provintzia
traidoras esan dugu. Eta orduan horrekin kenduta eukien esan da Foruak. kontzertu ekonomikoak kenduta euk. Ekonomikoak, bai. Eta hori berreskuratzi izango zen. Hori reivindikazioen arti, noen. Lo que pasa que alkate mailan planteau eitezan hola gauza, baina gehien be esan demokrazia lezioak lortzia. Hori zen base fundamentala. Eta participazio zuzena eukitie movimentuek udaletxien maila. Egitura, claro. Eta ja lezio libre. Baina hemen egon zen arazotzo bat berri zen, ez da, zuek alkateak eta zuek dimititu egiten dozue 77 Bai. eta hauteskunde municipalak ez dira ingo 79 arte. Eta hor bitartien... Víctor Quintana. Nor zan Víctor Quintana? Víctor Quintana zen sekretario fatxa bat. Ikurriña ipine ebana, lehenengo ikurriña ipine ebana garaiko udaletxean. Baina hori zen gu fastizitarren. Una puñetería. Gu fastizitarren. Claro. Tortezan batzarretara, bergarara, txo. Eta egun baten garatu guarzo horiek. Guarzo horiek eusan partanto movimentuen... Zela izan zen, horrek azken urteek ez... Movimentuen gani eusan, da gu jute ginen igual denpori hori lehena, bezka hostin urtean duen da jute ginen behin gizien orduen inguruen jute moa ginen kontrola munduzana, ergetan ero hori Quintana harrako pare bat bide, esatu zuen, baina esan, zera, por méritos de, zelan dok, hori esaten da bena, secretario izan zen por méritos de guerra, osea, zen... Ez egeitik ipina hori ikurriña zuek... Eurok ipini ez da, bera izan aiken lehenengo, euro existe arren, zikuste bantipuek. Bai, guk egun epinik egon gen, segun enten epinik. Claro, eta bera horregatu izan. Horregako egunin epinik ben. Bera zen, bai, garaiko eta berrizko idazkariz ez, da? Hori da. Bera behak izan? Eta karneta euken falangekoa edo ez tekin nongoa. Falangeko ez da gile baina zan alférez provisional de Franco. Alférez provisional de Franco.